Y tenemos con nosotros... Gurekin ditugu, beraien aurkezlea Manuel Martín Cuenca, zuzendari gidoilari eta ekoizlea aktoreak, Antonio da Torre eta Olimpia Belinte gidoilaria eta ekoizle Jando Hernández eta Simón de Santiago Fernández Boaira. Esiatzen daude zuen galderak hartzeko, hartzagon lehenbiziko beraz, lehenik zorionak, iruditu zait filma ederra, bikaina izan dela. Antonio, uste dute saria merezi duzula, beraz zoragarria da gauza bera Olimpiari, zorionak benetan, eta zuzendariari galdetu nahi nioke, zenbait referentziaren inguruan, nik uste dut daudela giltzarri batzuk ikusten den oial hori, eta behar bada Bilborekin eta Bigaslunarekin loturaren bat baute dagoen, eskerrik asko. Mila esker, lehenik, batez ere Olimpiari eta Antoniori zorionak emateko, nik uste zuzendaria ez dela inor aktorerik gabe. Referentziak aipatzen dituzu, niretzako bada hor zinema oso bat, ni zinegilea izan aurretik zine ikuslea naiz eta horrek eragiten dit. Egia da baita ere norberak ez duela nahi duen zinema egiten alduena ateratzen zaiona baizik. Nik enuen inoiz Bilbaon pentsatu, Bigaslunaren Bilbaon horretan, baina badagor Espainiar zinemaren tradizio oso bat dago, zoragarriak, hor ditugu Buñuel, Bigasluna, Almodóvar, Murotin, Saura, Latia, Tula, filma Extraño Viaje, Fernando Fernán Gómez, aktorea, tira, hor film asko dago eta niretzako Granadara itzultzea, hegoaldera itzultzea, bertan bizi izan bainitzera beste denboran, hor nolabait sustraiak aurkitu ditut, espero dut unibertsala izatea, baina aldi berean oso espainola ere bai. Egunon, bai hemen ezkerrean, atzealdean. Bai, hautsa hemendik heltzen zaigu bergatik ezakigun zadeten. Bai, ni jakin nahi nuken, zergatik aukeratu duzun, inolako arrastorik ez ematea, zergatik dagoen horre kanibalaren pertsonaia. Eta gero Antoniori lelokeria bat. Oraindik ere eragia gustuko duzu, inoiz gustatu izan bazaizu. Hasizu. Aitzen diazue? Bai, gogoko dut haragia.